bat aukeratu beharko nuke Nirvana izango dut. Denaz dutelako, abesti honak, pero disko borobilak, ze badaude talde asko abesti honak dituztenak, baino ez disko borobilak, eta Nirvanako disko guztiak onak dira, borobilak dira. Kriston zuzenekoa, eta baita ere jarrera, ez dakit, undergroundetik hasi ziren, gero behin oso famatuak zirenean aukeratu zuten grabatzea Albinirekin olako disko analogiko bat zuzenean, oso soinu zakarrarekin, orduan baita ausartak ziren, ez dakit, dena zuten. Da mitikoa, baino eskegia. Bakarrarekin geratzea zaila da, orduan 3 aipatuko ditut, batez ere bere momentuan inpaktatu nindutelako pila bat. Deftonsen White Pony, gogoratzen dut Donostin jo zutela bere garaian, eta ni ezakit igual 13 urteola izango nituen, eta orduan ezin izan jun. Refuseden The Shape of Punk to Come, Koenekin beraiekin jotzeko aukera izan genuelako, eta atetara ibinen Relationship of Command. Ez nituelako harrapatua agian bere garaian, baina gero duela urte gutxi batzuk ikusi nituen hor Bartzelonan eta pila gozatu nuen. Kantu bat aukeratzea ere zaila egiten zait, eta azken boladan nabil The Nationaleko azkeneko diskoarekin, eta badagator buruan melodia sartuta, eta uste abestiaren izena dela Tropic Morning News. Badago letra bat, baita dela disko baten izenburua, dela Convergent All We Love We Leave Behind, eta letra asko gustatzen zait eta kontzeptua ere, tipoak abesten du musikarengatik atzean utzi behar ditun gauza asko, nahita ez. Eta batez ere da, tipoa biran zebilela, justo bere txakurra hiltzen. Eta orduan tipoak esaten du, nola musikarengatik zenbait maite dituzun gauza horiek ez atzean utzi behar dituzun nahita ez batzuetan. Igual musikari bezala, igual nasketa bat egingo nuke, hola Frankenstein moduko bat. Pila bat gustatzen zaite Omar Rodríguez López, Marsrutakoa, baita Convergeko Kurt Ballou, eta hola borobiltzeko Queens of the Stone Ageko Josh Homme. Duela gutxi arte iPoda erabiltzen nuen. Orain gehiena streaming eta batzuetan viniloa ere. Hola leku bereziak, niri gustatzen zait batez ere jotzea lurrean, jendearekin. Orduan gogoratzen ditutola Koeneko garaietan hasieran Atabalen jotzea, Atabal tabernan, ez Biarritzekoan. Eta bertan lurrian, izerditan, jendia hor aurpegian, kriston lekua da. Baita ere, behin jo genuen Madrilen oso leku berezi batean, zala El Círculo de Bellas Artes, eta jo genuen kupulan hor arte ederren artean, eta kriston leku izan zen. Eta gero, urnietan ez dugu inoiz izan gaztetxerik, orduan andoaingoa izango litzateke nirea. Festiak ez dira nire gauza, jute naiz, baina batez ere gustatzen zait alden txikiena. Hau da, areto txikietan. Bilboko kanfeatzeko adibidez pila gustatzen zait. Tamaina erdia edo, baina pila gustatzen zait. Garaiaren arabera, baina batzuk gogoratzen ditut, Bon Iver Euskaldunan kristona izan zen, Bifi Clyro antzokian ere, oso kontzertu potentea, eta behin egon nintzen bidai batean lagun batzuekin estatu batuetan, eta ikusi genituen hola doain, zalako House of Bandseko ekitaldi bat, Tuxe Amore eta Converge eta horrelakoak, eta horrek baita kriston izan zen, kriston boloa. Nire diruarekin erositako lehenengo diskoa Papa Roachen Infest izan zen. Gero hortik urte batzuetara Bergaran jo zuten, ja Maretoan, eta bere garaian erosin nuen ez dakitze MTV edo izango zen ikusten genuela Last Resort bideoklip mitikoa, eta horrengatik erosin nuen. Erosi ez, baina anaiak oparaitu zidan viniloan, Idelsen azkenekoa, Crawler, eta justo berarekin egon nintzen Santanan kontzertua ikusten urte hasieran, hori da.